IDR da 80. hamarkadan Bergaran sortu zen enpresa bat, nahiz da pandemia ostetik elgetan gare. Temperatura altutarako aislamentu termikora dedikatzen ga, eta hortarako hemen dauko 1500 metro kuadrauko almazen bat, non materiala dauzkoun, eta gero beste parte bat, beste 1500 metro kuadrau produzinokua. Gure produzioan, dare beti materiala ebagi bakarrik, neurrira bezeruan dako, da beste batzuk, ja komplexu hauak, adibidez, automozio mundurako edo motorren mundurako, diela barrera termiko, enkapsulauak, non dauken soldaduria edo parte metalikuak. Asko lantzen garena da, eskudo termikuak. Tarako ikusten duguna da, pixkat, bezerua dauzkan biharrak temperatura aldetik, da sortzen duguna da barrera bat, non temperatura asko jaisten da. Lan itxen duen materialekin, 1600 gradutara arte, eta esan duten moduan, transformazio desberdinak inaz. Gehixen lan itxen duzen merkatuak, die, siderurgia ero fundizioa, elektrodomestikuak, industriala betibe, automozioa bebai, automozioan barruan betibe serie txikixak, behikulo agrikolak edo obretako makinarixia, autobusa, horrelako behikuluak.